Zer nahi dugu gure aurrentzat, gure senbalabentzat jaiotzen direnean, haien kabuz moldatzea, zapatako lokarrean dutzea, ikastea, jaten, pixeiten, oinez egiten, pertsonentzat, hoixen nahi dugu, askatasuna eta bakoitza nahi duen bidea hartzea, ezta? Herrientzat berdin, nola kantatu, nola bertsoa bota, nola lurra landu, nola jan, ze ekonomia sortu, nola remandu munduarekin, nola izan, errespetuan besteekin batera, nola eman da, nola jaso, hori nahi dugu herrientzat, eta hori herri bakoitzak erabaki dezan. Hori da, gure esku dago, Euskal Herrientzat nahi dugu. Eta larun batean, horren harira, eskuetan bestiak asmoa antolatu dugu, 11:00 elkartuko gara guztiok trianguloan, eta berenean txandaren batera, alondegira joango gara, bertan ensaio pare baten ostean, festivalaren grabaketari ekingo diogu, guztiak festa giroak, izan eguraldi txarra batin badago ere, gure asmoa egitea dela, aperkiekin ere kolorea emango diogu egitasmoa, eta, bueno, oso txarra egin behar duke, bertan bera beratzeko. Eskuetan kanta egingo dugu, Jon Maiak sortutako letrarekin, Xabier Zabalak egindako musikarekin, gure esku nahi dugulako gure etorkizuna. Azken finean badakigu ume asko elkartuko dela, baina guk ume ez gain nahi dugu gazteak, helduak eta atxonamonak. Azken finean ume horien etorkizuna erabakitza dozu etorkizun nahi dugu gure esku dagolako, eta hori sekula baino indar gehiagokin esan behar dugu beraz. Animatu inguruko jende guztia, eta egin ezagun etorkizun bat, hobea, alaia eta irudikatu dezagula hori dantza. Datorren larun batean, 11:00 denau triangulora, Tolosa, Tolosaldea, zatozte, ondo pasako dugu eta.